Gaur Euskararen eguna ospatzen dugu eta ekarpen gisa albiste baten berri eman nahi nuke. Gaurkoa, egun egokia da esateko Europako Parlamentuak, abenduko osoko bilkuran aztertuko duela, hizkuntza gutxituak Europan babesteko legeria loteslea eskatzen duen herri ekimena. Batasunak diskriminaziotik babestu behar ditu Europan nazio gutxituetako herritarra garen 50 milioi Europar hiritarrak. Oroar, nazio hauek ez dute estaturik, bai ordea, hizkuntza propio bat eta nortasun politiko argi bat. Kezka hauek Europako Parlamentuak gehiengo nagusi batekin babestu zituen Alfonsi txostenaren bidez, eta horren arabera, pentsa dezakegu, oraingo proposamen honen aurrean ere baietza izango dela nagusi. Batasunean funtsezko eskubidei buruz egin den txosten batek mezu berbera defendatzen du. Ia milioi bat eta erdi pertsonak babestu dugu ekimen hau. Funtsezko eskubideen Europako kartak abaletzen gaitu. Anistasunak eragiten dituen garapena, aberastasuna eta berrikuntza aldarrikatzen ditugu. Beste aldetik, estatua duten komunitate nazional handi batzuek darabilten nazionalismo baztertzaileei salatzen dugu. Anistasun hori ukatzeak, beldurra izateak, esentzuteak edo erreprimetzeak ez du desagerraraziko. Guztiz alderantzik, denok txirotuko gaitu. Tentzioak elikatuko ditu, elkarrizketarekin eta demokraziarekin konpontzen direnak baita proposamen hau babesten duena moduko marko legelariak ere. Europan frantsesa, alemana eta gaztelania hitz egiten ditu, baina baita euskara, oksitaniera, galiziera, korsikera, ladinoa, katalanera, frisiera eta beste hainbat hizkuntza ere. Kultura horiek guztiek 50 milioi Europako hiritarrak bateratzen ditu eta besteok bezala aitortza, errespetua eta babesa merezi dute.